Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu ehunekoak eta irudi antzekoak. Baldin badaukagu adibidez argazki bat, bere neurriak direnak luzeran 30 zentimetro eta zabaleran 16 zentimetro, eta nahi badegu kalkulatu ze ehuneko handitu dugun argazki hau bere kopia bat ateratzerakoan, luzera duena 45 zentimetro eta zabaleran 24 zentimetrokoa, egin behar duguna da formulatxo hau erabili. Ehunekoa da berdin, bukaerakoa zati hasierakoa bider ehun. Hau da, adibidez, kopiak dauka luzeran, bukaeran, hau da argazki hau bukaeran, kopiak dauka 45 zentimetro luzeran, eta hasieran argazkiak zituen 30 zentimetro. Beraz, egin behar dugu 45 zati 30 bider ehun. Hau da, 45 da bukaerako neurria, hasierakoa da 30 bider ehun. 45 bider ehun da 4.500, zati 30 da 150. Hau da, 150 da 100 gehi 50. Horrek esan nahi du, argazki hau handitu dugula ehuneko 50 bat. Handiagotu da ehuneko 50. Luzera erabili beharrean, erabiltzen badezute zabalera, gauza bera aterako zaizue. Hau da, kopiak dauka 24 zentimetro bukaeran, eta hasieran zituen 16 zentimetro altuerak. Beraz, egiten badugu 24 zati 16 dena bider ehun, 2.200, 24 bider ehun da 2.200 zati 16 emango liguke 150. Gauza bera, lehen kalkulatugun gauza bera. 100 gehi 50, ehuneko 50 igo da argazki honen tamaina. Gauza bera, argazki honen kopia hau ateratzen badugu. Kopia honek izango du 22,5 zentimetro luzeran eta zabaleran kasu horretan ditu 12 zentimetro. Beraz, ehunekoa kalkulatzen dugu, hau da bukaerakoa zati hasierakoa bider ehun, eta egiten dugu luzerarekin adibidez, bukaeran ditu 22,5 zentimetro eta hasieran zituen argazkiak 30 zentimetro. Hori egiten dugu bider ehun, eta ematen digu 22,5 bider ehun da 2.250, zati 30 da 75. Hau da, egiten dugu ehuneko ehun ken ehuneko 75, eta ikusten dugu murriztu dela bere neurria ehuneko 25 bat. Argazkia hasierakoarekin konparatuz, kopia. Berdin egiten badugu beste neurriarekin, hau da, altuerarekin, bukaeran kopiak dauka 12 zentimetro altueran, eta hasieran argazkiak zituen 16. Beraz, 12 zati 16, bukaerakoa zati hasierakoa, bider ehun. 12 bider ehun da 1.200 zati 16, gauza bera emango digu ehuneko 75. Hau da, ehuneko 25 igo da neurrian. Beraz, lehenengoan kopia eskalan igo da ehuneko 50 bat, eta bestean, beste kopian murriztu da ehuneko 25 bat bere tamaina. Hemen daukagu kamiseta baten bere antzekoa makina batetik pasatzerakoan. Hasiera batean daukagu
zabaleran 30 zentimetro dituela kamisetak, eta altueran 50 zentimetro. Eta aplikatuko diogu 180 Beraz, honek esan nahi du 180 murriztuko da kamisetaren neurria. Hau da, zabaleran zituen 30 zentimetros, zabaleran, egiten badugu 30-en 180, 30 bider 0,80, 180 da 0,80 amartarrean, bi posizio ezkerretara pasata, eta da 24 zentimetro zabaleran. Eta altueran, egiten badugu 50 bider 0,80, ematen du 40 zentimetro. Beraz, kamiseta berria, hasierakoaren antzekoa dena, izango ditu zabaleran 24 zentimetro eta altueran 40 zentimetro. Murriztu dugu bere tamaina 120. Mejazturako 180. Beraz, hasierako kamisetaren tamainaren 180 izango da 24 zentimetro zabaleran eta altueran 40 zentimetro. Berriro sartzen badegu kamiseta hau hasieran, eta aplikatzen badiogu beste 180 egingo dugu 24 bider 0,80, hau da 24 zentimetroren 180 zabaleran, hori da 19,2 zentimetro, eta altueran 40 zentimetroren 180 da 40 bider 0,80, 32 zentimetro. Beraz, kalkulatuko dugu orain, bi alditan, bukaeran, zenolako eunekoa jasan duen kamisetak. Hau da, bukaeran dauka 19,2 zentimetro, zabaleran, eta hasieran zituen 30 zentimetro. Beraz, 19,2 zati 30 bider 100, hori da 1220 zati 30, eta hori da 64. Horrek esan nahi du, kamiseta jasan duela 100-ken 164, 126ko murrizketa bat, neurrian. Egiten baizute gauza bera altuerarekin, aturako zaizue zenbaki berdina, hau da, kalkulo berdina. Bukaeran bi aldi eta gero 32 zentimetro altueran, zati hasieran zeukala 50 zentimetro altueran, bider 100, 3200 zati 50, izango da 64. Gauza bera, 126ko murrizketa bat jasan du, bai? Hori ere, kalkulatu daiteke, bi eunekoak biderkatuz, bat bestearen atzean. Hau da, 0,80 bider 0,80 da 0,64. Bider 100 da 64. 126ko murrizketa. Ikusten dezutenez, hasierak emanda datuak bukaerakoak lortu nahi baditugu, beti da biderketa egitea. Eta hemen behian ikusten den bezala, bukaeran baldin baditugu neurri hauek eta jakin nahi badugu hasieran zen neurri zituen, 140 batekin, horrek esan nahi du egin badugula zatiketa. Hasierako kalkuloak lortu nahi baditugu beti da zatiketa, eta bukaerakoak lortu nahi baditugu beti da biderketa. Beraz, hemen zeukan zabaleran 15 zentimetro, adibidez, eta egiten dugu zati 0,40, 140 delako, eta 15 zati 0,40 emeten du 37,5 zentimetro duela zuen kamisetak zabaleran makinan sartu aurretik. Altueran dauzka 20 zentimetro, zati 0,40, hori delako 140, beraz, 20 zati 0,40 emeten du 50 zentimetro. Hori da kamisetak altueran izango zuen neurria makinan sartu aurretik. Bale, hau da, eunekoak eta irudi antzekoei buruz jakin behar dezutena.